Gizakiok gure kromosomen erdia amarengandik jasotzen ditugu, obuluaren bidez, eta beste erdia aita biologikoarengatik espermatozoideen bidez. Bi gurasoengandik jasotzen duguna ausazkoa da. Hau da, gure lau aiton amonengandik jasotzen duguna ez da zehazki 125. Gehiago jakin nahi baduzue, Wikipedian meiosi artikulua bilatu. Hala ere, bada zerbait bai ala bai amarengandik jasoko duguna. Gure mitokondrietako DNA. Mitokondriak zelula barruan dauden organuloak dira. Energia sortzen duen egitura nagusiak dira. Eta bidai hau, noizbait amaituko badugu, ikusiko dugu sinbiosi oso zahar baten ondorio direla. Hau da, organismoen artean denbora luzez mantendutako harreman estu baten ondorio. Iritsiko gara horretara. Kontua da, gure mitokondrietako DNA amarengandik jasotzen dugula zuzenean. Eta amak bere amarengandik. Eta berak bere amarengandik. Etengabe amaren bidetik doa, ia aldaketarik gabe. Noizbehinka aldaketa txikiak egoten dira. Mutazio deitzen ditugunak. Eta aldaketa txiki horiei esker taldeak egin ditzakegu. Mitokondriako DNA berbera jaso duten pertsona guztiek haplotalde bat osatzen dute. Eta aldaketa horiek aztertuz ikus dezakegu zein taldetatik datorren zein talde.